Erabaki nuen karterri beka hauek hartzea zen eta mundu laboralean sartzeko oso ideia ona da gazteentzako, zen ez dute esperientziarik eskatzen eta oso ondo hartu ninduten lehen momentutik. Eskolaz kanpoko kiroletan adibidez aritzeko oso ondo hartu ninduten. Deitu ziguten proiektu hau egiten ari zirela herrian eta oso ideia ona iruditu zitzaigun. Pertsona, esperientzia gabeko pertsonekin hasteko lantzen eta gainera behar genuen jendea oso proiektu ona iruditu zitzaigun. Aktibitate batzuetan egon naiz nik berarekin eta batzuetan bera bakarrik eta egunero egon gara kontaktuan eta berari deitzen zidan arazoren baldin bazegoen eta halako gauza. Gaztei bekan karterri niretzat oso garrantzitsua da, ni ere gaztea naizelako eta proiektu honetan sartu naiz eta ikusten dut nik lana aurkitzerakoan ez nuela aurkitzen eta orduan pentsatu nuen haiek nik bezala daudela. Orduan oso proiektu ona eta ez dago niretzako oso iniziatiba ona.